Euskadiko borondatezko gizarte aurrikuspeneko ordezkariek diote, beharrezkoa dela langileen kontzientziazioa honelako erakundeen inguruan. Izan ere, ordezkari hauen esanetan, pentsio publikoen erreformaren ondorioz gutxituz doa pentsio publikoen kopurua. Beraz, jubilatu ondoren, langileak bere azken nominaren 160 edo 175 besterik ez omen du kobratuko. Hemendik aurrera danodakigu eta holan jarraituko da, pentsio publikoa izango da, oinarrizko pentsioa, eta holan jarraituko da, eta guk ez goaz ordezkantzen pentsio publikoa, osatzen baino. Borondatezko gizarte aurrikuspeneko ordezkarien esanetan, helburua litzateke ekarpenekin pentsio publikoa 120%-an osatzea. Hau lortua alizateko, behar berrezkoa omen da, borondatezko ekarpenak lehenbailehen egiten hastea. Bestela, jubilazioa ailegatzen denean, diru kopurua eskasa izango omen da. Rolo honetan denporaz gauza gartzea beharrezkoa dira. Ezin da pentsio osagarri bat sortu, ez bost, ez sortzi urtetan, derrigorrezko izango litzateke, gutxienez 21 urte eta aportazioak edo ekarpen, fundamentuzko ekarpen batzukin. Borondatezko gizarte aurrikuspeneko ordezkariak uste dute, administrazioa ez ezik, eragile sozialek ere inplikatu behar dutela honelako sistemak enpresa guztietan ezartzeko.